erdiko puntuaren kalkulua lantzeko hemen dugu ariketa bat. Bai? Orduan, A, B, C erpina dituen triangeloen aldeen erdiko puntua kalkulatu behar ditugu. Orduan, grafiko ez da derrigor egin behar, baina zuek ikusteko, markatzen baditugu ondo puntuak, bat zazpia, B, bost minus hiru, eta C, minus bat, minus 6, minus bat, erdiko puntuak, izango dira, gogoratu triangelutan, erpina eta bere aurrean dagoen aldea izen bardinarekin adierazten dugu. Bai? Hemen, hau izango zen A aldea minuskulas, hau bada C, hau C aldea minuskulas, eta hau bada B, hau B aldea minuskulas. Horrexatxik, erdiko puntuak dauz azpi A, azpi B eta azpi C. Vale? Bueno. Orduan, zelan kalkula kontzen dugu? M azpi A. M azpia da C eta beren arteko erdiko puntua, ez? Gogoratu, lehenengo koordenadaren baturaren erdia, minus 6 gehi bost zati bi izango da lehenengo koordenada, eta bigarren koordenada izango da minus bat gehi minus hiru, zati bi. Hau da, geratuko da, minus bat biren, minus lau zati bi, minus bi. Esan nuen batutan zatikiak geratzen zirela. Vale? MB izango da A eta zeren erdikoa. Beraz, A bat gehi minus 6, hau bat gen 6 zati bi izango da lehenengoa, eta bigarrena zazpi gehi minus bat, hau da, zazpi gen bat zati bi. Orduan geratzen da, minus bost biren, eta zazpiken bat 6 zati bi hiru. Eta MC izango da A eta beren erdikoa. Bat gehi bost zati bi eta zazpi ken hiru zati bi. Gehi minus hiru. Orduan da, bat gehi bost 6 zati bi hiru, eta zazpiken hiru lau zati bi bi. Listo.